Gazteak gara, ez kriminalak, gazteak izanda ez naiz begiradak. Helduen kontrola, eguneko bizitzan, gure gustuak helduen ahotan. Gure iritziak, zakarrontzian, gure iritziak, ahoan esian. Gure iritziak, zakarrontzian, gure iritziak, ahoaren esian. COVID-19 ez du laguntzen, COVID-19 gaztetasuna kentzen. Helduen jarrera, gure presioa, helduen jokabidea, gure adibidea. Gure iritziak, zakarrontzian, gure iritziak, ahoan esian. Gure iritziak, zakarrontzian, gure iritziak, ahoaren esian. Gazten bidean, gatazka handiak, gazten bidean, indarrak batuak. Gazten bideak, elmuga anitzak, gazten bideak, zurentzak gure hitzak. Gure iritziak, zakarrontzian, gure iritziak, ahoaren esia. Gure iritziak, zakarrontzian, gure iritziak, ahoaren esia. Gure iritziak, zakarrontzian, gure iritziak, ahoaren esia. Gure iritziak, zakarrontzian, gure iritziak, ahoaren esia.